Egan egiteko modurik simpleena da parapentea. Zure parapentea daukazu, motxilan sartu eta mendian gora joan zaitezke, tontorrera igo eta Egan ibarrera jaisteko. Parapentearekin hastean buruan 1000 ideia datorkizu. Hemendik egingo dut Egan haraino joango naiz, baina bai, lehenengo neure buruari esan nion, Egan egiten ikasi behar duzu. Arazorik ez, ezagutzen dut Egan egiten erakutsiko didan pilotu bat, Egan egiterekin gaixo dago. Interlaiken asko eta onak daude parapentean ibiltzen direnak. Kirik Mauer, hau bai dela ona, onenetarikoa mundu mailan, gauza ikaragarriak egiten ari da. Badakit hauekin asko ikasiko dudala, eta badakit oraindik ere gehiago hobetu behar dudala. Azken aldian desente egin dut Egan. 200 hegaldi egingo nituen azkeneko urte honetan, eta pentsatzen hasita nengoen zer egin zitekeen alpinismoa eta hegaldiak uztartuta. Eta zer moduz hegaldiak tarteko mendi bat bestearekin lotzea? Goizean irten mendia eskalatu, tontorrean zerbait edan, eta haize egokia dagoenean Egan jaitsi hurrengo mendiaren magalera. Aukera paregabeak eskaintzen ditu sistema honek, oinez baino askozaz ere azkarrago jaisten baitzara Egan. Hauxe bururatu zitzaidan, Aiger, Montx eta Jungfrau. Horiexek dira Suitzako 3 mendi ospetsuenak. 3 egun berean igotzea erabaki nuen. Benetan txikia eta arina den parapente bat behar duzu, motxilan sartuko dena. Eskalatzea gauza handia da, baina ohituta nago. Baina oraingoan Egan ere egin behar, eta urduri nago. Hasieran haizea izugarria zen, atzera botatzen gintuen. Halako batean haizean norabide egokian datorrela ikusi eta aurrera egiteko unea dela sentitzen duzu. Eskaladaren etorkizuna hor egon daiteke, igo, Egan egin, dena jaso eta segi hurrengora.